Eta orduan, zu bizi izan zenun gero Euskadiko Ezkerraren barruan, PC-ko sektoria handi bat ere, Euskadiko Ezkerrerarekin bat. Bai, Roberto Lertxundi eta tez bakarrik Roberto Lertxundi. Bai, eta Durangaldean jente mordo bat. Bai, hombre, esatu aterako bere arreba eta koñetua, Durango bizi ziren. Bai. Da beste Durango jente asko. Mikel Agirre, Bermejo. Ez horren beste, Roberto sui generis, Roberto ez dut uste sartu zanik. Duda egiten dut. Neuk esango Robertorekin nik uste Roberto bere ideologian beti izan dela nik uste dut ezkerrera